zirkulo polarraren kuadratura. Zirkuloaren kuadratura hori matematiketan ezaguna den problema klasiko bat da. Geometria problema bat, Grezia klasikotik datorrena, eta greziarrak hartu ziren, lehenengo aldiz, ezinezkoa dela, zirkulo batetik abiatuta, zirkulo horren azalera bera izango duen karratu bat osatzea, eragela eta konpaso soilik baliatuz, hori ezinezkoa da, greziarrak bazeketa. Eta konparaketak egiterakoan, justu ere Pisa fenomenoarengatik edo Finlandiako hezkuntza sistema eta geurea behin eta berriz, badirudi konparatzen gabiltzala. Baina horretarako Pisa froga erabili nahi da. Pisa froga dira zenbakiak eta dira matematikak eta kontuak ez dira ateratzen. Horregatik badirudi problema imposible batean aurrean gaudela berriz ere. Nola konparatu bi errealitate sozial erabat diferente, herrialde bat Europaren iparraldekoa, Eskandinaviar ingurukoa, eta herrialde hau Atlantikoaren hartzean, nola konparatu Euskal Herriko eta Finlandiako hezkuntza sistemak. Eta horretarako, saiakera ugari egin dira ere bai, hemendikan egin dira bidaia pedagogikoak, hain justu ere hemen aurrean zaudetan zenbaitzuek egon zaretean, ezagutzeko bertatik bertara zein den errealitate hori, aldera ere bai, gonbidatu izan dira bertako adituak, hemen esplika dezaten zeintzuk diren hezkuntza sistemaren gakoak, eta baina norela egiten duguna azterketa hori irudiluke zerbait itxia dela, irakaskuntza dela zerbait itxia, soilik ikasgelaren lau hormen artean gertatzen den zerbait balitz bezala tratatzen dugu. Eta justu ere, liburu honetan aurkituko duzue, konparaketa bat, baina kanpo faktoren konparaketa. Zerk eragiten dio kanpotik irakaskuntza sistemari, Finlandian izan dadin halako balizko arrakasta bat, eta hemen aldiz izan dadin ustezko halako frakaso bat. Zeintzuk dira, gizarteko faktore horiek edo zeintzuk dira gure gizarte ezaugarriak inziditzen dutenak kanpotik irakaskuntzan. Eta horren inguruko hausnarketa bat da. Interesgarria gerta daiteke, seguru aski irakaslentzat edo hezkuntzaren munduan interesaturik dauden horientzat, hor saiakera bat aurkituko duzue gako batzuk eman nahian. Funtsean lau ardatzetan edo laburbildu daiteke, kontatu gabe barruan dagoena, baina lau ardatz bai akaso identifika daitezkela, bat ekonomikoa da. Irakaskuntzaren inguruan, badirudi azken urteetan merkantilizazio bat dagoela, Pisa da ere merkantilizazio horren, alderdietako bat, eta frankizien inguruan eta irakaskuntza produktuen inguruako hausnarketa da. Bigarrena izan daiteke, irakasleen trebakuntzari buruzko hausnarketa bat. Zergatik dira horren ongi prestatuak, Finlandiako irakasleak, zergatik ustez hemengoak ez dira horren ongi prestatuak. Hirugarren ardatz bat ikasleen ingurukoa da. Nola tratatzen ditu ikasleak hezkuntza sistemak. Finlandian nola tratatzen ditugu ikasleak hemen. Eta laugarren ardatz bat linguistikoa da, murgiltze ereduen inguruko. Hor, niri gai hauetan pixkat azterketa egiten hasi dintzenean, deigarriena hori egin zitzaidan. Ze antzekotasunak aurkitu daitezkeen, guk euskaraz egiten dugu, haiek finlandieraz, hizkuntza txikiak dira biak ere, eta biek dute bi hizkuntza indartsu edo hegemonikoaren eragina. Guk gaztelania eta frantsesa ditugu, eta haiek suediera eta errusiera. Eta nola kudeatzen duten hain justu ere hizkuntza aniztasun hori. Hor badira ere gako batzuk murgiltze ereduen inguruan. Eta gutxi gora bera, hori da, laburra esan da, hemen aurkituko dut zuela.